Abortuaren aurreproiektua atzera botatzea albiste pozgarria da emakunderentzat. Notizia oso ona da, ez? Guk hasieratik hori zen eskatu genuena, ez? Garaipena izan dela dio Bilgune feministak. Lorpen bada guretzat mugimendu feministantzat, ez? Urtetako aldarrikapen historiko bada. Pozik Andrea kolektiboko kideak ere, bertako koordinatzaileak Teresa Ezek gaineratu du que la ciudadanía estamos defendiendo algo que nos lo hemos creído. Gizarteak benetan sinetsi duen aldarrikapena izan dela. Erreforma onartezina omen zelako. Hasieratik esan geundun, planteatzen zan erreforma atzera pauso onartezina zala. Argi dute emakumeen aldeko talde hauek, Gallardonek eta Alderdi Popularrak uste baino gizarte helduagoa topatu dutela bidean, espero ez zuten mobilizazio soziala. Nik uste topatu dela benetan, jendarten garapen bat eman dela, ez ideologikoki garapen bat eman dela urtetan inden lanan ondorioz, eta horrekin topatu diela, ez? Egungo legearekin abortua librea da 14. astera arte. Horri eutsi behar zaiola diote eta aurrera pausoak eman. Respetar más la libertad y la capacidad de decisión de las mujeres. Geroz eta gehiago errespetatu daitezen emakumearen askatasuna eta eskubideak. Bueno, pues que sobre todo el hecho de que yo creo que es de verdad